Bueno, hasiko gara, bai, bigarren atal honetan, proposatu nahi dizueguna da bi praktika on ikustea. Lehenengoa izango da Getxoko hizkuntza trataera bateratuako mintegian lantzen ari direna, eta horretarako gure ikaslea dauzkagu hemen. Eta bigarren praktika ona izango da Arrasate behatzein egiten ari diren irakurketaren inguruan esperientzia super aberasgarriare bai. Bai? Horren ondoren, egingo dugu alako jardueratxo bat, batez ere jakiteko zuek ze ideiarekin gelditu zareten, ze ekarpen egin dezakezuen, eta bueno, gure arteko gogoeta ere bultzatzeko, bai? Izango da, suposatzen dut, jarduera motxa, tamalez, baina horretarako beharko dugu jaso duzuen, bai, oparia da, bai? Baina taldeak egiteko baliatuko dugu, bai? Orduan besterik gabe, ba, emango diogu hitza. Zure izena barkatu, astu zait. Ondo entzuten da, ezta? Bueno, egunon, ni Ane Langarika naiz, eta IES Mungia Behatze Institutotik nator. Ni Olaia Kantzelo naiz, eta bebai Ane Antzera, ba, IES Mungia Behatze Institutotik nator. Ni Kloe naiz, eta Orio Ekostatik nator. Ni Ainhoa naiz eta Izerrotatik nator. Eta ni Garasi naiz eta Izerrotatik nator. Ba, lehenengoz esan nahi dut ze irakasle gonbidatu gaituzte jardunaldia orkestera. Eta geuk esan oratoria zertan datzan azaldu baino lehen bideo bat ikusiko dugu. Bide honetan irakasle guri ikasleoi egindako galdera batzuk agertuko dira. Galdera hauek ahozko hizkuntzari buruzkoak dira. Sonido. Sonido. Estamos aquí con 5 alumnos del Instituto Julio Caro Baroja que van a participar en el primer acto de oratoria Geuk Esan el día 10 de mayo en el Aula de Cultura de Roma. Y queremos hacerles unas preguntas sobre cómo valoran ellos estas experiencias, la lengua oral, etc. Vamos a empezar con June. June, ¿te parece importante trabajar la lengua oral? Yo creo que es algo que hay que tener muy en cuenta porque al final si tú expresas tu mensaje pero lo expresas con poca claridad o con inseguridad, pues puede que no llegue de la manera que quieres que llegue al que reciba el mensaje. Vale. Alain, Nuria, ¿cómo trabajáis en clase la lengua oral? Pues en mi caso yo hago literatura universal y de los libros que leemos luego hacemos representaciones teatrales y pues así trabajamos la lengua oral. Y hace poco en mi clase, por ejemplo, en euskera, en la asignatura de euskera, hicimos una especie de teatro, presentación, en la que el objetivo era mejorar nuestra soltura a la hora de hablar y de la misma manera que mientras hablamos estamos definiendo temas y pues, temas, lo que buscamos era también mejorar nuestro vocabulario. ¿Sois conscientes de cómo os expresáis? ¿Cómo tienes especial cuidado a la hora de expresarte? Sí, bueno, hoy en día los jóvenes de mi edad pues, se han acostumbrado al hábito de comunicarse más por las redes sociales y pues comento muchísimas fuentes de ortografía y personalmente a mí eso no me gusta, por eso a mí me gusta que cuando yo voy a enviar un mensaje que quede claro lo que quiero decir y por lo tanto pues cuidar así más mi forma de expresar. Claro, aparte de este tipo de iniciativas, ¿qué otro tipo de actividades propondrías para trabajar la lengua oral? Pues, por ejemplo, yo en vez de poner todos los exámenes escritos, también haría una especie de examen oral para demostrar que aparte de saber cómo expresar nuestros conocimientos pues, escribiendo, que también sabemos expresarlos pues, oralmente. Y también, en vez de hacer presentaciones todo el rato, pues hacer también representaciones teatrales.
Bonjour. Bueno, orain galdera batzuk egingo dizkizuet. Ez dakit bideo batean agertzeko eta. Baina, bueno, ziko gara aramarekin. Arama, garrantzitsua da zure ustez ahozko hizkuntza lantzea ikastetxean? Bai. Bai, ze hemen ikanpo erabili behar dugun gauza bat eta hemen ez bat dugu praktikatzen gero ez eta akiku nola egin. Horain, Iker. Kaixo. Kaixo. Nola lantzen duzu ahozko hizkuntza ikastetxean? Gu klasean hainbat presentazio egiten ditugu ikasgai desberdinetan, eta baita ere tertuliak egiten ditugu batzutan, baina nire ustez hori ez da nahikoa. Orduan, Laira, zer proposatuko zenuke ahozko hizkuntza lantzeko ikastetxean egiten duzuen ez da? Nire ustez, tertulia gehiago egin beharko genituzke, eta hitzaldietan parte hartugu ikasleok. Nola lantzen duzuen, ikelan ahozko hizkuntza, nola landu izan duzuen? Pues egon gara egiten presentazioak txikiak ginenetik baina nire ustez, egunero egin behar den gauza bat da, eta modu erreal batean, pues adibidez, lanteatzen kasu bat erreala eta horia pues garatzen. Hori, azkenean egotuta gaude ahozko bat egiten gure ikasleen aurrean, baina azterketa etzagoan itzuzara nota bat erantziko. Baina azkenean ahozko bat izan behar nukoruke debate bat izala, zerbait naturala eta gure gaitasunan benetan ikusteko. Artzisten bat edo ahozko bat egiten duzunean, normalean buruan daukasun informazioa eta ez duzu azaltzen informazio hori guztoko bat zenu bezala eta da fiktizioa, ez da reala. Orduan oso gaiago lan dut dugu adibidez ez trabaidak edo oso ez da oso datu. Bai, oso ondo klode hortik ez. Zer proposatuko zenukete, orduan zer ekimen irakasle hori zer proposatuko zenukete? Ez trabaidak, elkarrizketa, ez... Ematea gure punto de vista, zorri, tema batzuei buruz, familia, ematea, eta talde txikietan egitea, zegoen handia, pues, normalean, pues, klasean aurrean tentsioa esaten dazten dio, eta... Hori da, eta azkenean, pues, zaila garen astero edo lantzea gure ahozko egunean forma natural batean. Orduan, maiatzaren 10ean egingo dugun ekimen hau positiboa iruditzen zaizue, ahozkoa buru bat lantzeko? Bai, bidez nire klasean, eguna da talde txikiak egin ditugu, eta orduan bakoitzak bere ideia esan ditu, eta gero ni hartu ditut guztiak orduan. Egiterakoan hori ahozkoa asko lantzen da, eta talde txikietan egiten da, eta sentitzen zara mas babestuta. Bai, ekin hau dugu, maiatzen amarekoa, uste dugu, garrantzitsua dela ez azkenean hor ere guk ikasiko ditugu beste ikuspuntu batzuk galdera baten aurrean zenbat ideia edo zenbat adaretatik lor daiteke. Ederki, ba eskerrik asko neskak. Egun on neskak. Bueno, hemen ditugu Frantziseko IESMRko laugarren mailako ikasleak Jara, Ane, Naia, Naroa, Ainara, Keila, Maialen, Maria, Valentina eta Nemire. Eta, bueno, nik aldetu nahi dieke, beha zaratik uste duten, etorkizun eta begira, garrantzitsua da, ba, ahozkotasuna lantzea. Bueno, gure guztiz, oso garrantzitsua da, ahozkotzea, azkenean erabiltzen duguna, nahi txegitea eta ez bakarrik lanatik, eskola bat ez lanatik erazten dugu, eta hori gantzen dugu, baina gero bizitzan zehar, ez dugu eraditzen duguna da zera komunikatu besteekin. Egunon, Mungiako Institutoan gaude, Mungiako Institutoak parte hartu da ahozkotasun jardunaldietan, eta orain, ba, horreri buruzko galdera edo eztabaidatxo bat edukiko dugu. Zuek uste lantzen duzue ahozko hizkuntza, uste duzue proposamen gehiago edo zerbait gehiago egin beharko litzatekeela lantzeko, eta zuen hizkuntza, ahozko hizkuntza buruz iritsi daukazue. Nik uste dut ahozko hizkuntza bizitzarako ezinbestekoa den gauza bat dela, eta azken finean hizkuntzan zehar ba ez diogula behar zuen garrantzia ematen denetan. Eta, ba, nire ustez,
kurtza pasarela, garantzen kurtza bat ezan jatzenean, ba, neberatzen paleneko maietan, gehiago latzen derako, baina kurtzak pasara ba, garrantzio gehiago ematen zaio idatzenako azterketek edo ba, konsideratzen diren ala zailagoak eta ez itoiparik. Bai, nik uste dut klaseak dinamikoagoak izan beharko zirela eta guk ikasleok parte hartu beharko genukela gehiago klaseetan. Nik uste dut ariketa positibo bat izango zela gure arteko bapateko eztabaidak sustatzea. Eta ere, ondoko litzateke ikasgai bakoitzeko eta evaluazio bakoitzeko lan bat egitea, horrela gai desberdinak hartuko genituzke, baita hizkuntza desberdinak ere. Ba, eskerrik asko, uste dut ideia asko, eta batez ere ikasgai oso bana eman dituzuela, gure irakasle hori. Bueno, ahora vamos a presentaros el Congreso. Vale. Vamos a presentaros el congreso que tuvo lugar el pasado viernes 10 de mayo, al que, bueno, que titulamos bajo el nombre Geukesan y Casle de Nitza, y acudimos 200 estudiantes de diferentes institutos de Uribe Costa, Munguía BHI, Caro Baroja, Aixerrota y San Adrián. Y acudimos tanto estudiantes de cuarto de la ESO como de primer bachillerato. Jardunaldi egituratzeko euskaraz, gazteleraz, ingelesez eta frantsesez eginiko 3 minutuko hitzaldiak antolatu ziren. Hitzaldien artean gure ikaskideen abestiak, dantzak, magia jokoak, saxoa tartekatu ziren eta bukatzeko koroa. Geroago ikusiko duzue. Y el tema sobre el que fueron las exposiciones fue la pregunta ¿tú qué mejorarías en el mundo? Y a partir de este tema general, cada uno le dio un enfoque diferente. ¿Y cómo lo trabajamos en nuestro instituto? Pues Olaia os lo va a explicar. Bueno, ba, mugiako kasuan, ba, Mirenek proposatu zigun ekimenuetan parte hartzea, eta ba, bueno, gero anek esan duen bezala, Gaia zen zer hobetuko zenoke munduaz, 3 minututan asaltzea. Eta orduan zerotik hasi ginen testuak eratzen, bakoitzak zituen ideiatatik sortuta edo zari bakoitzari interesatzen zitzaiena idatziz. Gero irakaslek ba, coachinga egin ziguten testuak zuzenduz, testuak ikertuz eta lagunduz. Eta azkenik ba, testuak bagenukanean prest, ba, entxairatzen genuen. Esenatokian eroso sentitzeko eta ideiak argi gera zitezen, desbene. Bai, hori da, baina irakasle batzuk ez zuten proiektuan parte hartu eta ez ziren proiektua asko arduratu. Eta bueno, hori alde batera utzita... itzaldia prestatzeak niri aukera eman dit gaur egungo gizartean dauden arazoetan sakontzeko eta hauek hobeto ezagutzeko. Eta gainera etorkizuna hobetzen saiatzeko aukera izan dut eta nire ekarpenak emateko. Hau gai garrantzitsua da eta ezin diogu ihes egin. Eta bueno, ideiak argi geratzeko asmoz, entzuleen lekuan jarri nuen neure burua eta lehenengo pertsona erabili nuen. Eta gazte moduan ardura digun gai batean pentsatu nuen. Gazteok etorkizunean ardura badugulako ere. Testuetan eta buruan nituen ideia hoietan zentraturik kontuan hartu behar nuen ikusleak argi izan behar zuela ze transmititzen nuen. Horregatik hizkuntza proposa erabili behar izan genuen asko entzaiatuta eta baita ere ba, erraz, osea, principalena zen erraz ulertu behar zutela guk transmititu nahi genuena batez behar. Ba, Aixerrotaren kasuan, gure frantseseko irakasleak proposatu proposatu zuen ba, jardunaldi honetan parte hartzea. Baina guk irailean hasi ginen frantsesa ikasten. Orduan ez genuen konfiantzarik ba, eskenatoki batera igotzeko eta testu bat ba, esateko. Orduan erabaki genuen ba, talde guztiak, 9 pertsona, ba, parte hartzea.
Lehen da bizi, gaia utatzeko brainstorming horrelako bat egin genuen, eta azkenean ba, gaur egun oso presentea den gai bat hautatu genuen, edertasun kanonak. Testua lantzeko, hiru taldeetan banatu ginen, eta lehenengo taldea hasiera prestatu behar zuen, bigarrenak mamia, eta azkenengo bat konklusioa. Claro, hiru taldetan banatu genuen ez testua, ba, pizka bat gero elkartzeko, pizka bat txartu zegoen, orduan moldatu behar izan genuen, eta bai hori. Gero entzaiatu genuen, eta gure auskera ez denez oso ona, zeren esan dudan bezala ba, irailan hasi ginen, gure frantses irakasleak ba, testua irakurri zuen, eta guk mugikorrarekin grabatu genuen, horrela etxean lantzen jarraitzen genuen. Bueno, pentsatu genuen aurkezpenarekin batera, hasiera batean ba, argazkiak soilik jartzea. Baina gero pentsatu genuen ba, ikasle gehienek ez dakitela frantsesa. Orduan jarri genuen baita ere aurkezpenean pues azpititulo batzuk euskeraz, haiek pues jakiteko esaten ari genuen. Eta bueno, aizerrotako ikaslei behintzat oso inspiratzailea iruditu zitzaigun esperientzia hau. Pues es que azken finean gazteek haien mundua, o sea, mundua ikusteko modua erakutsi ahal izan zuterako. Vale, ba, Uribe Kostaren kasua, launezka joan ginen, bi euskeraz, bat gaztelainaz eta ni ingelesez. Eta ba, nire ingeleseko irakaslea esan zidan, ea hau egin nahi nuela. Ni kanpokoa naiz, ingelesa naiz, eta niri ideia polita iruditu zitzaidan. Eta orduan klasean nola brainstorm bat egin genuen, eta baina ni nire ideia argi neukan, eta ba, klasean ba, idatzi nuen, nire irakaslea zuzendu zuen, eta ba, hori eta gero praktikatu nuen klasean, eta hori, esperientzia oso polita, eta hori bai. Eta orain bideoa. Eta orain bideoa. Intzetatik, arantago. Munduan nola aldea ez ari hau galditzen diguten maguitzean, zeri politika eta botere arru eta mugurritzea bas. Baina, gaizako horiek alde batera utziz. Galdera bat egin dizuet. Gai izango zinatekete zuen handik asten den aldaketa bat aurrera eramateko hitzari esker pentsatzen dugu. Hitzik gabe, ez lehagoke pentsamen gurik ez da. Azken batean, kritika, salantza, ezin egona, hitzetatik politatuz. Zain zaitezte, eta ikusiko duzuen nola hitzek aratago eramango zaituzteten, eta egin batean mundua ulertzea eta aldatzea den zaitzaketa. Y por último me gustaría centrarme ahora sí en temas sociales como la violencia de género. So, lately there has been this really big debate about climate change and the proximity of this one. Every single year worldwide from 2002 till now. And la historia del ser humano, la visión que este tenía sobre sí mismo y sobre la existencia, pues, ha ido cambiando. Por ejemplo, empezó con el teocentrismo y fue cambiando pues, hasta llegar al que tenemos hoy en día, que es el antropocentrismo. Cuando me propusieron este reto y me preguntaron, ¿tú qué cambiarías en el mundo?
Respondí, no lo sé, muchas cosas. Muchas ideas pasaron por mi mente. Desde todo tipo de desigualdades hasta el problema con el cambio climático. Hay muchas cosas que deberíamos cambiar. Decidí a la base de todo, al comienzo. Porque la clave está en el comienzo. Ezinbesteko aldia hau lortzeko, baina noski, ezin ditugun lortu egun batetik bestea. Baina honek, ondorio negatiboak ditu ere, bai? Gaur egun, izan duen erakaratik, edoan ikus dezakegu, honek, dependentzia bat sortu egin digu, eta batez ere guri, batzuk erabaki zuten ibaztertzen hastea. Euskal Herrian 2017-2018 ikasturtea zehar 543 bullying kasu salatu ziren. Eta mundu mailan itzuli da, nerabeen herenak bullyinga jasan du edo jasaten ari da. Egoera hau salatu egin nahi dut eta sondorioak ere egin. Oso erresaterako gobernuari edo estatuari gauza galdatzeko eskatzea, baina gobernuak ez ditu berriak eko guztietan gugara berriak dituguna. Horregatik, eguneroko bizitzan berriak zabatu behar dituzue. Eta horrega, induzen ariak eta planteatu baino lehen, prozesu luze bat egin behar da, behar eta prozesu bat. Prozesu hori egin aldore, konturatu nahi zeren aldarek... La música movida millones de personas. Estamos seguras de que tendréis alguna canción favorita y de que la música forma parte de vuestro día a día. Está demostrado que esta nos ayuda a expresar sentimientos muy profundos de diversos tipos. Sin embargo, todos vosotros, nosotras incluidas, habéis escuchado alguna que otra canción con letras un tanto inapropiadas por voluntad propia o involuntariamente. Tal vez deberíamos pararnos a pensar en el impacto negativo que causa este sonido. Thank you.